Nik apur bat elefante memoria daukadanez, oroitzapen asko eta asko dauzkat, baina behar bada burura datozkidan lehenengo irudiak edo Paul López aktorearekin egindako improvisazio eta tailerizazio lanketenak dira, hortxe ikusmira berriekeko espazioetan Tabakaleran. Ni programara proiektua oso zabalik zegoela sartu nintzen, unibertso bat neukan, sentsazio batzuk eta argi neukan baita ere Paul López izango zela protagonistetako bat, baina horretaz aparte proiektuak norantza eta norabide asko izan zitzakeen, baina bai neukala gogoa idazketa beste era batetara esperimentatzeko edo, eta Pauleri eskatu nion nirekin gerturatzeko ikusmirara idazketa nolabait irudimentsiotan zuzendari eta aktore batekin, edo baten bitartez egitera. Orduan nik berak baiezkoa eman zidan, eta orduan holaxe ibili ginen 10 egunetan nik ideiak idazten dituen, behar bada egoera bat, sentsazio batzuk, eta guk gorpuztu egiten genituen, bera kameraren aurren eta ni kameraren atzean, baina biok nolabait fisikotik pasatzen edo egoera hori, eta horiek grabatu egiten genituen inolako finalitaterik edo bilatu gabe. Nik gerora egunaren amaieran material hori berrikusten nuen eta horren harira idazten nuen hurrengo eguneko proposamena. Eta horrela ibili ginen, eta ostera material hori berrikusiz hortikan atera ziren hainbat eta hainbat ideia gerora gidoira eraman genituenak eta gerora filmaketara eta orain ere pelikulan daudenak. Beraz, gure lehenengo urratsak hortxe izan ziren bertako ikusmira berriekeko espazioetan aktorea eta zinegilea jolasean. Gero horretaz aparte, oroitzapen asko dauzkat tutoreekin, Paz Lázaro, Sergio Oxman eta Ada Solomonekin elkarrizketa potente eta oso lagungarriak izan dituen, baitan ere egoiliar kideekin baita ere, noski, eta baita ere oso goxotasun bereziarekin gogoratzen dut eman ziguten aukera gutun zuri bat Tabakalerako, filmategiko zinema aretoan film bat proiektatu ahal izateko, ezta. Nik Sidney Lumeten Network filma aukeratu nuen eta orduan areto horretan, ezta, areto ikusgarri horretan eta horren ondo ikusi eta entzuten den areto horretan film niretzako horren berezia eta potentea den film hori aurkeztu eta partekatu ahal izatea oso polita izan zen. Hola! Què tal? Què tal, amor? Bé. He fet compra. Anem a dinar? Bon dia a tothom. Bon dia. Què, Maurici, com va? Bé. Porten bé o què? Podria anar una miqueta més ràpid, però la qualitat és bona. Bueno, ja agafareu el ritme. Quantes tones porteu avui? Mira, aquest camió porta més o menys 1 i mitja. Encara en sortiran els números. Va, anem a dinar. No, és que encara no m'ha acabat, amor. Bueno, que acabin sense tu. Maurici, no et fa res si m'emporto l'Ivan a dinar, no? No, ja he dit al matí que no feia falta que estigués aquí. Amor, si marxo quan tu vens no em tindran cap mena de respecte. Ves tirant tu. Però què dius? Però què dius? Ves. Anem a dinar, sisplau. Amor, ves a casa. Ara vinc. Karo, nire kasuan, gure urtean, egoiliarren erresidentzia oraindik ez zegoen bukatuta. Eta egokitu zitzaigun bizitzea pare bat pisutan, egoiliarroi, Amarako auzoan. Eta niri egokitu zitzaidan Kiro Russo zinemagile boliviarrarekin bai pisua eta bai lan estudioa Tabakaleran partekatzeko. Orduan Kirorekin oso hartu eman estua izan genuen eta oso adiskidetasun polita sortu zanan. Oso gogoan daukat egiten genituen ibilbideak, ezta, etxetik Tabakalerara edo Tabakaleratik etxera, ezta, eta horre izaten genituen elkarrizketak askotan
proiektuen inguruan, zinemaren inguruan, formaren inguruan, eta baita bizitzaren inguruan ere oso emankorrak izan ziren, eta kariño handiarekin gogoratzen ditut. Kirorekin oraindik mantentzen dugu adiskidetasuna. Ez dugu ia elkar ikusten, zebera Bolivian bizi da, baina gertatu izan denean edo elkarri mezuren bat bidaltzen diogunean nik kariño berezia diot eta hor sortu zalako dana. Eta bitxikeri bezala esango dut, 2021 Suroren filmaketa bukatu berri zanean, handikan astebetera, ni Veneziako jaialdira jo nintzen nire film labur bat aurkeztera, Eltzear. Eta bertan, Kirorekin egin nuen topo, bera zegoelako El Gran Movimiento bere filma aurkezten, hain zuzen ikusmira berriaken garatu zuen filma. Orduan, hor kanparien artean besarka bat eman genion elkarri, eta esan genuen behira ze politaz da, biok materializatu ditugu ikusmiraken sortu genituen filmak. Niretzako Surok izan duen ibilbidea izan da ederra, oparoa, emankorra, luzea, oso polita. Nire lehenengo film luzea denez, eneukan zerrekin konparatu, eta orduan etorri zitzaigun guztia izan zen benetan zoragarria. Zoragarria, hein handi batetan diot, filmak bidaiatu duelako eta ikusle asko eta askorekin partekatzeko aukera izan degulako, ezta? Orduan horregatik niretzako da ibilbide ederra eta luzea. Eta baita ere, zortea izan dudalako nik ibilbide horretan bidelagun izaten, ezta, filmarekin. Lehenengo urratsa izan zen bere bizikoa, ezta, eta gainditu zituena gure espektatiba guztiak, ezta. Donostiako zinemaldiko saio ofizialean izan zen hautatua filma. Eta oso gogoan daukat berria jaso nuenean, nolabaiteko 15 segunduko txuri bat, ezta, hor globo batetan bezala, eta gero jabetu eta askotan komentatu dugu hori pantalde osoarekin, ezta, ze berezia izan zen guretzako zinemaldian, saio ofizialean kursalen aurkeztu hori izatea filma, ez, Donostian 2016an ikusmira berriaken sortu zen film bat, 2022an kursalen aurkeztu izatea, lantalde osoarekin, familia, lagunak, auzokideak, denak hortxe kursalen, eta jaso genuen harrera eta bultzada horrek markatu zuen asko gerora etorri izan zela oso oparoa. Estatu mailan ibili izan, Gijón, Valladolid, La Alternativa Bartzelonan, Almeria, hainbat eta hainbat jaialditan, eta nazioartean hainbat jaialditan, Kairon, Tallinen, Göteborgen, Premier Plan d'Angers, Montevideo, Tesaloniki, filma estrainetu zen estatuan, zinemaretoetan, gero estrainetu zen Frantzian, Beneluxen, Australian, banatzaileak izan zituen Hego Ameriketan, gero plataformetan eta formatu fisikoan DVD eta Blu-rayen, ez? Orduan, nik orain ja filma askatu dut, ze iristen da momentu bat askatu behar dezula, hurrengoa egin ahal izateko eta horretan nabil, buru belarri, baina niretzako ibilbidea izan zen ederra. Eta oso presente daukat, sorkuntzaren lehenengo pausoak ikusmira berriak eman zituela Surok.